ensaio bat torturari buruz da, eta beste biak dira kondena mania horri buruz, hortza kondenatu egin behar da, eta bestela etzala hiritar zuzen bat. Eta bestea da, barkazioa eskatu beharra dago eta damutu egin beharra dago. Bizaio beraz, bi gai hauei eskaintzen zaizkin. Lehenengo konzeptuak berak aklaratzeko. Zer da, barkazioa zer da? Da bertute zibiko bat, edo mazbien religiosoa da, edo exigentzia etiko bat izan liteke, barkazioa eskatzea, ez da baidan dago, eta ez da baidan sartzen naiz, eta ez da baidan pizka bat egiten dut. Eta polemika pizka bat ere bai, Euskal Herrian urte asko eraman dugu bortxa egon dela, eta denak egon gara, izan gara lekuko, orduan, errua etaren abakar izan, Euskaldun guztion errua zen, badago Euskal Herritarren erru kolektibo bat, testu pila bat dago, hori esaten duena, eta bai derderaz eta bai euskeraz, eta, polemika hortan ere, esatzen, neure eritziak ematen ditut, neure valorazioa, soluziorik ez dakit ematen eta beraz ez dut ematen. Meditazio bat egiten da gai buruz.